أنا شفت معاناة كثيرة للاجئين. Ieslari bezala sufrimendu asko ikusi dut. Itsasoan heriotza ikusi dut, aur eta familia ugari egoera larrietan ikusi ditut. Errefuxiatu gisa, kolektiboarekiko elkartasuna eskatzen dut. Beraien sorterrietatik behartuta iesean atera dira. Gerrek eta mehatxuek horretara behartu dituzte. Nire mezua hauxe da. Errefuxiatuak hartu itzazue. Seguru bizitzeko leku bat eta aurrak eta beraien amak babesten dituen babes lekua behar dute eta. وسقف يحمي الأطفال ويحمي الأمهات ويحمي